Aitaren eta Seminaren eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, senideok, aitor ditzagun mintasunez gure pekatuak, misterio santu bat behar bezala ospatuan izateko. Erroki jauna, Kristo erroki, erroki jauna, erroki dakigula jainko guzti izan zua eta gure pekatuak barkaturik eraman gentzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoioz. Hoi jainko, txikiei eta apalei zabaltzen diezu zure gainua. Emain duzu, Teresa, Jesus aurraren santuaren bideetan ibiltzea, haren otortzaren esker, beti egin zure hitzak agardakigun. Zure Señor Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta bere bizi baitan, gizaldi eta gizaldietan, Isaias profetaren mutik, poztu zaitezten Jerusalemekin, maite duzuen guztiok, egin jainarekin, alaiko eta poztuarekin, tolu egin zenutenak arenatik, asetzera joan, edosiko bat duzuen haren gularen gozoa, atxet duzuen xurgateko haren gularen paroa. Honetan duzu baitauna, ibaia bezala, isuriko dut haren gainera batean, eta gainezkatiko ibaia bezala herrien duzuna. Haren aurrak besoetan eraman dituzten, behaguetan maiteki hartuko dituzten. Amak bere aurrak osatzen duen bezala, ala zaituztenik osatuko. Eta zuen gozapena Jerusalenen duzu izango. Oztuko da zuen bihotza honi ikustean, lurratuko dira zuen ezurrak belarri bat atzean. Agertuko da jaunaren eskua bere santitzarekin. Jauna esana. Erantzun salmoa. Zaindu ezazu bere bizia batean jauna. Zaindu ezazu bere bizia batean. Jauna bere bihotza ez dagoa. Begiak ez dauzak behar dagoa. Ez nahi gauza handien atzetik, ni baino gorago dauden harretatik atzetik. Zaindu ezazu bere bizia batean jauna. Zaude jaunaren zain Israelari, orain eta beti. Zaindu ezazu jauna zuekin, Eskristoaren herrioa Samarriaren burutik. Aldiatan, mugitu zitzaizkion ikasleak Jesusi eta honela zioten, zein da handiena zerueneko erreinuan. Jesusek hautso bat egin, guztien artean ipini eta honela esan zien. Benetan diozuet, hautsoen antzeko bihurtzen ez bazarete, ez zerate sartuko zerueneko erreinuan. Horrela, bere burua aurrau bezain txiki egiten duena, hura izango da handiena zerueneko erreinuan. Jaunak esanak. Gaurkoan, Elizak ospatzen du Santa Teresita, Teresa Lisieux Frantziko herrikoa, Jesus aurrarena, Jesus otxoarena, hain zuzen ere guardatzen zaio. Frantziko santa bat da, 19. mendekoa. Eta pentsatu behar dugu Santa Teresitak ze nolako eragina izan duen. Oso gazterik nintzen, 24 urte zituela, etzen apenas honitutik atera, 14 urterekin monja sartu baitzen. Hango Karmelio batean, Karmelita izan zen, eta bertan egin zen 14 urtetatik hilarte, 24 urte arte.
mugitzeko ezinbestekoa da bihotza. Esaten zuen bihotza da ezinbestekoa. Eta horregatik esaten zigun Santa Teresek bera hor zegoela, bere otoitza zen, hain zuzen ere maitasuna izan, gaineko guztiak, misionariak eta beste familia kristakoak eta mundu guztiko bere kristakoak bultzatzen zuena, otoitzen bidez, bere sakrifizioen bidez modu honetan. Eta bigarren gauza, Santa Teresetak gogorratzen dira, da gaurko evangelioan entzun duguna, Jesusek esandakoa, hau txoak bezala izaten saiatu behar daukaguna. Eta berak bere bidea hutsi izan zen, jakinkoaren aurrean ume txiki bat bezala sentitzea, jakinkoaren premian beraren ikuntza eskatuaz horri ditzen zaio infantzia espirituala. Horrek ez du esan nahi, heldutasun gabe zia edo infantiak izan gardean nik edo kolako ez du esan nahi. Baizik eta jakinkoaren aurrean hau txiki bat bezala sentitzea, jakinkoaren premian bere laguntzaren premian bera gure ume batek bere gurasoei babesa eskatzen dien bezala, ume txiki batek eskatzen dien bezala eta behar duen bezala, gure jakinkoaren batek eta nahi ez baitu gurasoak laguntza modu berean Santa Teresetak jakinkoa modu espiritualean aipatzen du hori eta berak deitzen zion ascensorioaren bidea zen, zuen modu honetan askoz humiltasunetaz eta xumetasun horrekin askozaz ere dena baliatzen dira jakinkoa maitatzera eta jakinkoarengan barean egotea. Euskara Santa Teresetak esaten zuena, bere humiltasun honetan, bere bizitza sensible horretan, ezer berezirik esan bezalarentzat kanpotik ikusita egin gabe. Horra badu bere egin zuen otoitza sakrifizioa bere entrega amalau zituela monja sartu zen eta horretarako zen aita santuaren dispensa oso gaztean zen, dela berrekin ez zitekeen eta guain ezin da bitxora bat kotsagatu, ez monja eta ez fraieta ez duzen, eta horretarako gauzu aita santuaren dispensa zituela oso gutxitan lortzen zen. Eta joan zen, Erromaraino, bere gurasoekin eta aita santuari eskatu zion dispensa hori gehiago gainari eta bareak harrituta, zerbait ikusi duzuetan eta eman zion dispensa eta horretik gazte sartu zen momentu. Eskatzen dugu bere laguntza Santa Teresekari. Eman bezalua gauza txikiak egunerokoak daukaten garrantzia sentitzea eta baita ere berak bihotzean izan zuen maitasuna guk ere edukitzea. Eta egin zegoen gure eskariak. Santa Teresaren egunetan eskatu dugu munduko karmelita guztiak karmelo familian sortutako santa baita. Hangoiko dugu bezaila indarra, eman bezaila leialtasuna, eman bezaila bokazio asko edukitzea. Eskatu dugu jaunari. Eta gure hildakoaren ere eskatu dugu gaurko bezasatuan bereziki gogoan hartu ditugu Xabier Martini Morena, Demetrio Xabanari eta Enrique Milaraz. Jaunak bere betan hartu eta handik gure egin ezaten eskatu dugu jaunari.
Miragarria zela itortzen dugu jauna, Teresa Birjina doatsua gorestean, eta apanik eskatzen dugu, haren birjintasuna atsegin izan zitzaizun bezala, gure eskaintza ere zure gogoko izan dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gura bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzelo nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu, jangoikoa guztiru beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen jende itormen edarraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen ejemplu ederrak eragiten digu, eta haien otuentzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santu egizkizu bada horietako hauezun espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz buruntzera zijoala ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Artza zuen eta jar guztio dutatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalman berri karizaturik, gariz bere eskerrak emanez, bere ikasleen eman zien esanez. Artza zuen eta edan guztio dutatik, hau nere odolaren karizarata, itu berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat nekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu hau nere hori. Hau da, sinismenaren historioa. Horregatik jauna zure semean gehiagutza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salamenaren kaiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu behin duzulako, eta apanik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldunik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osoa Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta egizizot guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxarruen eman diren gure sentideak eta hildako guztiak, berezikin Enrique Bildarraz, Demetrio Salvadori, Xavier Martinikorena. Arritzazu zure aurpegiak egitan. Errukizak izkiguaren guk guztiok betiko bizitza egitsi dezagun jangoikoaren amamaria doatsuarekin, San Jose bere senarekin apostolu santu egiten gizaki guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ditzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jagoikoa guztio horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan salbatzaileak egin eta erakutxian jarraituz bidur gabe esan dezagun gure eta zegoetan zera salbatzaileak izan
errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Baina zuen bakea ekarri. Zagoikoaren bihotzak, zuk entzen duzu. Hona hemen jakoikoaren bihotzak, hona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren bihotzak. Jauna, izan zuzio, gure egin bezan motoruz. Hartu dugu sakramentuak jauna, iztu dezalako gaur maitasunaren garra. Maitasun horrek eraman baizuen Teresa Jesus Aurorena santua, erabat zurea izatenak eta zure errokia berentzat eskatzen.